Familia handi bat mundu berri batean. Gaur, hobeto esan da, gaurkoarekin 36 elkarte eta abesti ezagutuko ditugu bizipozari esker. Eta gaur, Dravet sindromea izango dugu aipagai eta orain arteko guztiaren balorazioa ere egiteragoaz. Az gaitezen bat, Dravet sindromea ezagutzen. Anderrek 18 urte ditu eta 3 urterekin diagnostikatu zioten Dravet sindromea. Geroztik bere familia ondoan du. Gurekin dira aita semeak Felix eta Ander, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ander, esan arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Felix, Ander zuen semeak Dravet sindromea du, esan bezala. Zer da gaixotasun arraro hau? Hori da, epilepsia genetiko bat da, eta normalki jendeak ezagutzen du hori, krisi epileptikoak dituztelako. Dena ere, Dravet sindromea ere daka beste arazoak eta retraso kognitiboa, portaera aldetik, hizkuntza aldetik ere, arazo asko dira, naiz eta atak epileptikoak garrantzitsuenak izan. Eta noiz hasi zen, Ander, krisi epileptiko hauek izaten, Felix? Bere lehenengo atakia izan zuen 6 hilabetekin. Oso txiki-txikia zen, geunden kanpuan, gainera, familiakin, eta hasi zen atake epileptiko batekin, eta nik bai ezagutzen nuela epilepsia zer zen, baina txikia ordu bat edo baino gehiago izan zuen konbutxoekin eta nik uste nuen hortxe bertan niko zela. Eta, hortik aurrera beste atakiak izan zituen eta, 3 urte pase izan behar ziren jakiteko Dravet sindromea zela. Duela 18 urte oain, eta pentsau gaixotasun arraro hau ez zan iaia ezagutzen, ez zegoen jenderik diagnostiko horrekin, eta guk burrukatu egin genuen jakiteko zer zan. Guk jakin nahi genuen zeren kontra burrukatu behar genuen, eta azkenin lortu genuen. Kostatu zaigun pilo, neurologoek ez zutzen nahi diagnostiko genetikoa egitea, baina azkenin lortu genuen eta Dravet sindromea, eta hortik aurrera gure burruka beti izan da gaixotasun arraro hau zabaltzeko jende guztien artean edo bai. Eta nolakoa da Anderren egunerokoa, Felix? Oso zaila. Anderrek dauka dependentzia eta oso retraso handia. Oain, naiz eta 18 urte izan, bere adina izan leike 4 urte edo, bere portaera eta eguna pasatzeko hori oso txikia da. Naiz eta handia izan 18 urtekin. Eta, hain gelagunkor batian dago Hernanin, oso pozik gaude gainera, hor ikusten aizea eta txirringa berezi bat egin genuen bera eramateko, eta egunero gaude burruka honekin, eta oso gogorra da, gozaltzeko, janzteko, komuna joateko, egun osoa berarekin izan behar dugu. Horrezegatik nidakat erredukzio berezi bat, eta horren esker berarekin nago egun osoa. Naiz eta ikastolan izan, ni beti nago bazpare hortik, eta krisiren bat baldin badauka, ni hor gelan agertuko naiz, eta egingo dut egin behar dugu medikazio berezi bat erreskate, epilepsia mozteko, atake mozteko, eta baina berarekin egun osoa, oso gogorra da, oso txikia, naiz eta hor, 18 urte ditu, baina 4 urte edo ematen du. Bai. Aizu, Felix. Aizu, Felix, orain badirudi pozik dagoela, ez da? Argazkiak ikusten ditu eta gustora dago Ander, ez da? Bai, gustatzen zaio pillo, bera ikusten badu bere burua, oso pozik hartzen da. Dago, bai, eta gainera, oso... Ondo darama hilabete hauek, pozik gaude garekin. Kristolana izan, pozik dago, beti alaia, eta horrezegatu esoketalarria da. Felix, Dravet fundazioaren ordezkaria zarazu, noiz eta nola sortu zenuten fundazio hau? Bai, ni naiz hemen Euskadin naiz ordezkaria, bai, eta fundazio hasi bezain pronto sartu nintzen, ze fundazioak egiten zuen,
hasi zen ikerketa bultzatzeko, eta nik uste nuen ikerketa importantian zena, garrantzitsuna zela Dravet sindromearen kontra burrukatzeko. Eta hortik aurrera 10 urte hauetan, duela 10 urte gutxi gora bera sortu ginen, eta handik aurrera beti burruka egin dugu ikerketa bultzatzeko. Batez ere, erramenta berriak iteko ikerketzaileentzako. Hori nik uste dela importantea, eta difusioa ere, hori jakitea, jendea jakin behar du zer da Dravet sindromea, eta hori diagnostiko genetiko egokiun bat lortzeko, eta fundazio bezala ordaintzen dugu test genetiko doain hori, bai. Eta herramientak esan dizuet, zegu egiten ere beti taldeekin, ikerketzaile taldeekin, aber zer egin behar dugun, eta terapia geniko bat lortuko degula Dravet sindromearen kontra burrukatzeko, hau zendatu behar da, eta gure historia eta gure burruka ere izaleke politxa beste gaixotasun arraroa bukatu lortu alizateko, bai. Barkatu, Lasai, ez dago ezer barkatu beharrik aizu. Felix, gainera, helburuetako bat da noski Dravet sindromeari ikusgarritasuna ematea, eta horretarako, edo pauso horiek emateko, bizipoza zer da zuentzat, bizipoza egitasmoa? Bizipoza guretzat gure familia da ere. Osea, oso maitagarriak gaude beraiekin, guretza da familia handi bat. Nahiz eta bakoitzak izan bere arazoa, guen artean ulertzen dugu gertatzen zaion gure onduan dagoenari. Eta, osea, ez dakit, edozein gauza behar deguna haiek daude batez ere laguntzeko, eta gure kasuan ere hori bultzatzeko eta difusio egiteko euskararen aldetik ere. Nik uste oso organtzitsua dela, nire burruka beti izan da inork ez pasatzeko gu pasatu duguna, 3 urte jakin gabe zer zeukan Anderrek, eta nik uste dut nahiz eta beste arlotan egin euskararen aldetik ere eta euskararen bultzatza, euskararen indarrakin ere burruka hori lortu behar dugula, hori jakiteko batez ere zer da Dravet sindromea eta inork ez geratzeko diagnostiko egokirik gabe. Zaldi Zoroarena izena duzuen kantuak, gustatu zaizue? Pillo, pasada bada, letra ikusi nunean, ia negarra esatzen nintzen oso polita da, beinatek egin zuen poesia, hindu poesia eta musika oso, ez dakit, oso martxosa eta bizi-bizia da, bai, eta gainera oso poetikoa da, baina esaten du esan behar duena, horrela da. Zaldi Zoroa bat da krisi daukatenean. Eta gero geratzen da superlasai, lotan geratzen dira normalki, eta hala da gure bizitza eta haiek duten krisiak, bai. Gozatu ezagun denon artean Zaldi Zoroarena abestia, Beñat Gaztelumendiren hitzak eta Gartxot eta Nerea Urbizu kantari. Zure arnas, barean hartzen dut aterpele, ertzen aizen aldiro. Itxasoak, izarrak eta belardiak nigan pizten zaizkit berriro. Zure arnas, barean hartzen dut aterpele, ertzen aizen aldiro. Itxasoak, izarrak eta belardiak nigan pizten zaizkit berriro. Xabier Zabalak konposatutako kantu bat gehiago, Bizipozaren proiekturako. Felix, Anderri ere gustatu zaio kantua, Nola dantzatzen duen, Jartzen dugu kotxian, hemen etxean ere dakagu CD-a, pasada bada, eta YouTubeen ere, leku guztietan dakagu abestia gustatzen zaio, eta gainera oso bizia da, eta ekartzen du alaitasuna, increíble, bai. Osea, ezin hobetu, ezin hobea. Kantu honek bizipoza transmititzen digu guztioi, eta orain hitzen egileari esango diogu, sartzeko Zaldi Zoroarena abestia entzun eta ikusi berri dugu, hitzen egilea esan da bezala, Beñat Gaztelumendi. Biba Beñat! Kaixo Beñat, arratsaldeon. Ongi etorri, Beñat.
Ze bainat, biztan da gustatu zaiela, bai Felixi eta bai Anderri eta elkarteko ere bai. Lan zaila izan da, zuretzat hitz hauek idaztea? Nahiko zaila egia esan da. Nik hasteko enekien Dravet sindromea zertzen ere, eta bizipoza elkartetik pasazia denola informazio bat, Felixekin ere hitz egin nuen telefonoz, berak esplikatu zidan zer den Draveta, gaur azaldu duen bezala, eta ikusi duzen bezala, ez da gaitz errez bat, ez da gaitz ohiko bat ere, eta hori kantu batera eramatea eta hitzetara ekartzea, hasieran erronka zaila irutuztea, baina erronka polita ere bai, azkenean hortarako ari gara hontan. Eta egia esan gero gustora aritu nintzen lanean eta pozik gelditu naiz. Zergatik zaldi zoroarena, izenburu hori? Berez txorakeri bada, baina beraiek bideo bat pasazidaten, irudi batzuk ikusi dira lehen ere hemen, zaldian agertzen dira beraiek, zaldi gainean eta gustora eta gozatzen. Eta pentsatu nuen beha, zaldia badauka, trosta lasai hori eduki dezake, baina aldi berean zoratu ere egiten dira zaldiak eta lasterka hasten dianean, ez dago hiek geldituko dituenik, eta pixkat, ikusten nuen jolas hori polita zela, eta balio zula esplikatzeko, azaldu duten bezala epilepsia krisi horietan gertatzen den hori, pixkat bada ez, zoratzen den zaldi baten indar horrekin lotua dagoen zerbait, eta hoixek garen nuen kantura. Eta zure hitzei, Gartxotek eta Nerea Urbizuk jarri die ahotsa, gustura, emaitzarekin? Emaitzarekin oso gustura, grabazio eguna ere oso polita izan zen, eta gero, azkenean hitzak egiten dituzunean, zuk melodia bat jasotzen duzu, eta melodia hortan haitzen zera hitzak kokatzen eta ustez itxura bat hartuko du, eta gero grabatzera joan eta erabat beste bideo bat hartzen du, eta kasu honetan hoxe gertatu zen. Eta, asko gozatu nuen beraiek entzunez, gainera, Gartxot nik umetako laguna ere badut, eta alde hortatik ere, beste osagai berezi da gehiago. Gurtu dezagun bera, abeslarietako bat, Gartxot Unsain, arratsaldeon! Arratsaldeon, familia! Kaixo, Gartxot, zuk ezagutzen zenuen bizipoza eta ezagutzen zenuen zuk Dravet sindromea? Ezagutzen nuen eta Beñatek gehigarri positibo bezala, ni aipatu dagoen bezala, niretzako bera ere izan zen gehigarri positibo bat. Izan zen gehigarri positibo bat nik Dravet Fundazioa eta Felix eta Ander ere ezagutzen dituen, musikoterapian egindako klase batzuetatik. Gainera nik epilepsia daukat ere bai, hau beste epilepsia mota bada, baina oso gertutik harrapatu nau, bai egoera zaurgarri honek, bai bizipozaren jardunak, bai Beñaten betidanik ala izan dira, baina hitz finak, eta oroar esango nuke, mai gaineratu eta lehen lerroratu behar den, egoera ez ezagun baten alde, nire ale txiki hori jartzeak ere bai. Zorun ezagutzen duen, baina gero aurkitu dudana izan da, hemen aipatu duten familia eta grabazio egun epiko bat esango nuke. Zure arnasa aterpe hartzen dut, lehertzen nahi zen aldiro, hitz benetan polita dira, Gartxot. Bai, zer esan, Beñat esango nuke bidelagun eta eragile handia izan delaren ere sormenean, hitzen zalea naiz, eta euki barritugu gure erreferente eta maixoak, eta zorionez berak esan duen bezala txikitatik ondoan izan dudan lagun bada, makina bat hitz eta bertso idatzi ditu gure batxier eta unibertsitateko agendetan, eta bai, niri eninduen nola esan, eninduen harritu Beñatek gaiak hartu eta sintetizatzeko daukan izatasun eta arteak, baina izugarri gustatu zitzaidan. Eta Nerea Urbizurekin kantuan aritzea ere bai plazer izugarria izan zen. Kantari fina eta izugarrizko emakumea dela. Gartxot, eta horrelako fundazio bati, horrelako elkarte bati, zure ahotsa, zure aurpegia edo zure aletxoa jartzea, hori ere garrantzitsua izango da. Bai, ematen du azkenean batzutan, ez dakit, holtzan eta ibiltzen garenok alako aura bat dugula eta gu garela hor aportatzen dugunak, baina nire ustez buelta eman bartzaio ekuazioari, eta ez dakit, norberarekiko interes soia ez eta bestei laguntzeko arazo batzuk mai gainean jarri, alako tratu ona jaso eta ez dakit, igual arrotza, jende askori arrotza zaion errealitate bat plazaratzean, ez dakit, zirkulo guzti horretan ez dakit gu ezote garen benetan zerbait lekzio handi bat eta maitasun uholde handiena jaso duguna. Gu berez haragoaz eta
kantatu egiten dugu, gustatzen zaigulako, baina bai, oso berezia izan da, eta niretzako hau da benetako arrakasta, ez foko pean dagoena, baizik eta bihotzen pean edo inguruan, ez da? Nerea Urbizu, oraintxe aipatu berri duzu, kantuaren beste ahotsetako bat, berak ez du etortzerik izan, baina hemen egon nahi izan du. Nerea Urbizu. Kaixo, Bibazueko lagunak, Trabeteko lagunak, ez dut gaur bertara joaterik izan, baina espero dut beste egunen batean zuekin elkartzea berriz, bai, ratatxo baterako bintzat. Eskerrik asko emandako aukerangatik, Bizipozari, Drabet elkarteari, eta beste bat arte, eta denontzako mundu baten alde. Agur! Eskerrik asko Nerea, mila eskerre bideo hori bidaltzeagatik, eta denok hemen gaudela aprobetxatuta, Felix, ez dakite Gartxoti zerbait esan nahi diozun, edo Gartxotzuk Felixi eta Anderri zerbait esan nahi diozun? Guk bai, eskerrik asko. Maite ditu dela. Oso tipo makua, bai. Personalki eskertu behar diet biei, bai Anderri, ikasle ederra izateagatik eta beti irribar bat eukitzeagatik. Eta batez ere Felixi, Anderren irakasle nintzela urtebetez, errealidade asko partekatu genituelako, bai nereak, bai bereak, gure bizipoz eta frustrazioak. Eta nik uste Felix ere garrantzitsua izan zela, gero bizipozako leirek luzatutako gonbite horretan bere eragina, eta asko konektatu genuen nik uste bihotzetik are garelako biok bakoitza berean, eta oso konexio naturala izan zen, eta eskerrak besterik ez, berari, bizipozako guztiei, Beñati ere bai, Nereari ere bai, eta zuei gaur hemen egoteko aukera matagatik ere bai. Bueno. Oso tipo majua da, eta gainera berak badaki ondo zer dan atake epileptiko bat, bai beraen gandik eta Anderrena ikusizun ere, eta oso lasai eta oso ondo egin behar zuena, ze Ander zegoen musikoterapia egiten berarekin, baina ni ez nengoen barruan, oza, ni nengoen onduan. Así que berak erresponsabilitate handia zeukan, oza, Ander da gehien maite dudana mundu honetan, eta ez da erresa ustea edozein lekutan eta bernorekin usten dezun. Así que eskerrik asko Gartxot, eta izango gara, Ote bat hartu behar dugu noiz bait. Ai, bato bi, Felix, bato bi. Bai. Tira, Beñat, zuk hitzak idazteaz gain, elkarrizketa polit bat ere izan duzu, gure lagunekin ikusi ingo dugu eta hitz egingo dugu. Begira, Beñatek zen mezu idatzi duen. Dravet sindromea daukaten aurrek behar dutena lortu nahian ari da Dravet sindrome fundazioa. Batez ere, diagnostikoak garaiz egitea, tratamendua eta ikerketa. Horretarako denon laguntza behar dute. Eta txalo bero bat ere bai. Txalo bero bat, bai horixe. Aizu eta, zeratik ez diogu txalo bero bat jotzen guk ere Drabet familia guztiei, guk ere txalo bero bat beraientzako, familia guztientzat, tirapo jarritzuk ere beste txalo guztiak. Bai horixe, txalo bero bat guztientzat. Aizu, Felix, zerbait esan nahi diozu, Beñati adibidez, hemen dagoelako letraren egilea gurekin. Bai, oso ere, Gartxo bezala, oso majua, eta gainera hori ikusi dezuten, imagine horiek, Ander eta Nerea txaloka, eta hori berak izan zuen idea, beste rollo bat geneukan prestatuta, eta naiz bai Anderrek eta bai Nereak hitz egiteko arazoak dituzte. Eta berak esan zuen, zergatik ez dugu horietariko bat prestatzen eta primeran, eske daukak, kriston ideiak, eske da, ez dakit, oso mente privilegiatu bat daukagu hemen Beñatekin, da pasada bat, benetan. Bueno, Beñat, zuk eman duzu zerbait, baina ikusten dugu jasotzen ere ari zarela. Bai, egia esan ez dakit esan ointxe. Bai, momentu polita izan zen, nik eraman nuen testu bat etxean prestatua, trinkoa eta ustez egokia, eta geroan hasi ginen egiten eta ez zuen funtzionatzen. Eta han bertan, ikusi duzu Anderrek ze adierazkortasun daukan eta nola espresatzen dituen bere barruko emozioak eta pentsatu bestera bat egingo dugu, hitzak kenduko ditugu eta txalo bidez eta negarri eginez eta hola adieraziko dugu eta nik uste denok ere erosoago sentitu ginela. Zuretzat ere handia izan da zure izena eta zure lana horrelako proiektu bati lotuta publiko egitea?
Bai, bueno, azteko erronka artistiko bezala, drabetari hitzak jartzea, zen erresa izan, eta erronka polita zen, eta hortarako ari gara. Eta gero bestetik, azkenean plazan aritzen gara, batean eta bestean, eta daukagun irudi hori edo jende baten aurrean eduki dezakegun oihartzun txiki hori aprobetxatzea, oihartzun bat lortzea gehiago kostatzen zaienei, ikusita Felixek eta zenbat lan egiten duten egunero eta zenbat kostatzen denez, onaino iristea, telebistan agertzea edo jende aurrera iristea, kantu bat egin dugu, ondo pasa dugu kantua egiten eta kantu horre balio aldin badu, baten batek entzuteko eta baten bati kontraesanak sortzeko behintzat, balio dezala. Orain jarraian Bizipoza elkartekoak sartuko dira hemen, baina aurretik agurtu nahi zaituztegu distantziara zaudetenok, Gartxot, eskerrik asko, plazerra handi bat izan da, eta Felix eta Ander, besarkada handi bat, Trabet familia guztieta. Eskerrik asko, Agur, nahi duzun arte Hau familia. Bizipoza. Bai, egia da. Begira, kantua zenbat gustatu zaion Anderri, eta